Ba, hasi 9 urtekin hasi nintzen, beran oraindik ez zegoen musika eskolarik, baina bueno, gurasoak lortu zuten hango gitarra irakasle bat, eta bueno, hori, gitarra klasikoa ikasten, lehenengo akordeak eta horrela, eta pixkat beranduxeago, Angel Unzu agertu zen musika eskola, sortu berriko musika eskolan, eta Angel Unzukin urte bat egon nintzen gitarra klasikoa ikasten. Eta urte batzuk horregon nintzen ikasi, soberaz nuen egiten, baina 16 urtekin edo agertu zen herrian batiz, tapia eta luturiakin ensaiatzen, eta hor hasi ginen herriko hau nitz, gitarra elektrikoa ikasten, eta hor ere, nik uste hor hasi nintzela ja pixkat seriogo gitarra ikasten, ez, batizekin hasi nintzenean. Masei amazazpi urte nitunean, orduan, hori rock radikal euskalduna zegoen ortopera, justo hasten zen ere Sutagar, Estigia, heavy musika egiten, eta horra hasi nintzen, lehenengo alapoia kortatu eta kanta hauek jotzen, lehenengo taldea sortu genuen, Zup izenekoa, eta segituan ja hori flipatu genuen Sutagarrekin atera zenean, eta bueno, izan nuen hor nere epoka jebia, erran nuke 18-19 urte arte, gero herriko talde horrekin hasi ginen pixkat hardcore, ezakit, experimentala pixkat egiten, eta gero, ja, 20 urtekin edo, pentsatu nuen, edo ja sortu zitzaidan, hori musikari izateko gauza hori. Eta hor, estudiatu nuen pixka gehiago, eta hasi nintzen, gehiago gitarrista moduan, edo gitarrista profesional moduan, ikasketa batzuk egin nitun. Eta gero, hasi nintzen Xabier Montoiakin, Maixa eta Isiarrekin, eta bueno, horlako gauza profesionalagoak egiten edo. Gero bolada bat eukinun hori nahiago nuela gustoko musika egin eta ez hortaz bizi, baizik eta igual gitarra klase batzuk ematen eta horra egon nintzen urte batzuk, baina bueno, berriro ere dezitxunun nahiago nuela bakarrik musikari moduan bizitzea ez irakasle moduan. Eta hor aukera bat izan nun tonrumbakin jotzeko, eta lehenago nire proiektuekin ere pixkat oi hartzun pixka gehiago hasi nintzen eukitzen, antzerkiko mobidaren bat, eta bueno, hor hasi nintzen berriro ere musikaz bizitzen tonrumbakin, eta ja azken urtetan ibili naiz Duncan Durekin, Nacho Vegasekin, eta bueno, pixka bat hori izan du da, indutena. Printzipioz jarraituko dut nire proiektu pertsonalakin, ari naiz dantzako eta antzerkiko gauzak egiten, musika egiten, baina horrela berri-berria izango dena igara pentsatzen edo prestatzen ja pixka bat, baina Taxarirekin Robi Baxo izeneko musikari amerikar bateri buruzko kantuak prestatzen, eta ez dakit udazkenerako edo eukiko dugun berari buruzko diska bat prest edo, baina bueno, hasi gara horretan.
Moztu.